Kaixo, Julen, zer moduz? Ondo, ja, programaren martxa hartuta. Hoi da, eta jarraitzeko ni Tolosaldea etorri naiz, ikastegietan nago, zu nondi zabiltz? Ba, nik Donostiako ahobizi batekin egin dut gaur itzordua. Primeran, Jose kasu ezberdinak ikusten nahi gehan Euskal Heldiko programa hontan, Bai, aberatsa da ikustea, eremu desberdinetako jendea dela Euskaraldiaren parte. Egia, borobila, lanen hasiko geha, Julen? Bai, noski, gero arte. Aupa, traba. Kaixo. Txaleon. Berdin. Ondo? Bai. Arasi, kaixo. Egunon, Julen. Arasi, Urrosolo, ahobizi, ahobizi ez da bigarren abizena, ahobizi diot Euskaraldien parte hartuko duzulako, Donostiako 11koan zaude, ilusioz? Bai, erabat, uste dut horrelako ekimenak erabat beharrezkoa direla euskararen biziraupenerako, tamalez gaur egun bizi dugun egoeragatik, eta ilusioz eta espero dut ondo ateratzea. Euskaraldia bertan da. Ni, hemen nago ni, goiz ardatz eta gau. Hau, marabilena, biziala sortzen hau. Bueno, Tarba, zuk euskera primeran, menperatzen duzu, konta diguzu pixkat nola izan zen zure historia, zuetzea ikastegietakoa, ez? Ez, ni naiz ikastegietakoa, Saharakoa naiz, orain dela 8 urte etorri nintzen Euskal Herrira, eta orduan euskara ikastea 4 urte pasa izan behar nituen. Eta orduan, oraindiken, pentsatzen dut gehiago ikasi behar ikasteko urte asko falta zaizkitela, baina euskara maila daukana oso pozik nau. Hemengo hizkuntzara bat barnerauta daukezu, bertakoa. Egiako Euskara Batzordean ari zara, eta egian bakizu zer den horrelako nolabait esperimentu bat edo egitea zer den, ezta? Bai, guk egin genuen esperimentuaren helburua berdina zen, hizkuntza ohituretan eragitea, baina bazeuzkan desberdintasun batzuk, batetik hori belarri presfigura guk ez genuen aurre ikusi, beraz horrek ez zuen parte hartu, eta gero guk egin genuen eragileka, orduan, 8 astez luzatu genuen ekimena, aste bakoitzean 2-3 eragilek hartzen zuten parte, eta egin genuen esperimentua edo eragileko kide bezala, eta ez hainbeste norbanako bezala. Konteguzu pixka bat ze sentsazio izan zen ditun ikasketa garaien eta guzti hori? Bi arazoan ezken bat hizkuntzan, enun ulertzen, eta bigarren oso lotxatian nintzen. Orduan, euskara ikasteko garaian, gramatikal gita hori dena ikasten nuen, irakasle batekin bakarrik gela batean. Baina gero praktikan jartzeakoan, gehiago kostatzen zitzaidan zergatik. Lotxaneken faio bat eiteakoan bestek nahi parra egiteagatiken. Orduan, hoi da, pentsatzen dut, denbora gehiago eman zitena euskara ikasteko. Oida, orduan zuri gehien atzitzaizun euskera beha kostatu, baizik eta euskera hori praktikan jartzea esango dugu, Bai, noski. Uste dut ekimen sozialak eta ekintzara pasatze hori erabat beharrezkoa dela, eta bada hori pixka bat honek aurre ikusten duena, ez? Da pixka bat jendea aktibo bihurtzea eta nolabaiteko konpromezu bat hartzea horren alde, benetan egitetik eta ez hainbeste esatetik edo, ez? Euskera bestela hizkuntza bezala gustatzen zaizu, polita da? Bai. Nahi gania hizkuntza gustatzen zaizkit, eta oso politia da eta asko gustatzen zait. Baina pentsatzen dut zure ama hizkuntzatik oso ezberdina izango dela, ez? Bai, guztiz. Nire ama hizkuntza da Hassania, ez da arabe, da Hassania. Saharan hitz egiten dugun hizkuntza da. Eta gero ja dau arabe, ez da egitena gutxu gara beda bakit, baina ezain beste. Eta gero ja gaztelania eta euskera. Oida, beraz, hizkuntza gustatzen zaizkizu eta batzuk bazkizu, zati ikastolan baita pentsatzen dut, ikasiko dituzula euskeraz gain, gaztelania, inglesa iguale bai, ez? Bai, inglesa eta orain dela 3 urte, frantsesakin hasi nintzen eta 3 urte pasan dituen frantsesa ikasten. Eta orain batxin bat nao, eta hartu nun frantsesa ikasteko, jarraitzeko, baina utzi dut, pentsatu dut oso gehiegi zala nire ikasketen zarako. Zer da zuretzako euskara, Arasi?
Bueno, niretzako euskera nire identitatearen parte bada, ez? Nik uste dut persona baten identitatea puzle bat modukoa dela, hainbat identitate desberdinengatik osatzen dela, eta niretzako euskera da hoietako bat. Eta bada ere, munduari begiratzeko modu bat, ez? Nik munduari begiratzen diot eta mundua ulertzen du garazi bezala, oda emakume bezala, txuri bezala eta euskaldun bezala. Eta bueno, nire ama hizkuntza ere bada, txikitatik euskeraz pentsatu dut, euskeraz egin dut, euskeraz bizitzen saiatzen naiz eta beti ez dudan lortzen. Eta bueno, hoixe. Eta lan tresna ere baduzu? Bai, baita ere, bai. Gaur egun, aldizkari batean egiten dut lan, proiektu hezitzaile batean, eta gure proiektuaren helburua euskera da, eta bada ere bai, helburu hori aurrera ateratzeko tresna, hau da, hainbat helburu ditugu, eta gure bidea ere euskeraz egiten dugu, eta nik ezingo nuke ulertu proiektua euskerari gabe. Izena ez duzu, baina irrien lagunak, ez da? Irria aldizkaria, eta ez da? Bai, irri aldizkarian egiten dut, irrien lagunak proiektuan egiten dut lan, eta tartean aldizkaria dugu, dela gure lanbide edo nagusia. Pixkat atzea egin da, zatik etorri zineten honea, familia guzti etorriko zinetela pentsatzen dut, ez? Ez, aurren etorri izan nire aita. Eta orduan nire aita hemen lana nahizun bilatu eta etorkizun on bat izateko guretzako. Zergatik guk kanpamentu errefugietan jaio ginen eta horko egoerak oso txarrak dira eta hor ez da etorkizun on bat. Eta orduan horregatik honea etorri izan gure paperak intzitun guk honea etorri alizateko eta behintzat ikasketa batzuk izateko. Zemat urte dituzuzuk? Nik 17. Osea, 17 urtetan gauza pilo bat bizitzan dituzu, ez? Baina hemen egonkortu arte? Bai. Ordan, hauen berri izango duzu, hauek ezagutuko dituzuzuk. Hemen ekarri ditudan hauek, ez da? Bai. Ia, begira, hauetako batekin egin du orain hitzordua. Bi pieza osatuako puzleak dira hauek, biak dituen bakarra da. Ia asmatzen duzu norekin geratu garen orain? A ber, ezagutzen ditut pixka bat, Txikitan ere ezagutzen ditut, baina gaur egun harremana aldatu egin da pixka bat. Pentsatzen dut lagunek izango dituzula denetik, ez? Bai, noski. Hemen dazkit lagunak euskaldunak, zahrarrak, eta, bueno, hoi da. Bakarren bat ezagutzea posible izango litzake? Noski bai ez. Eta iruditzen zait, hau izango dela, ezta? Bai, ondo zabiltza. Mertxe Rodríguez da bere izena, berarekin geratu gara, ondo baderitzuzu, bera gana joango gara. Osando. Bai? Ondo. Bueno, Fati, zu beha bezala Saharakoa zea, ez? Konta guzu pixka bat zure historia zu nolatan etorri zinen honea. Bueno, esan duzun bezala, Saharakoa naiz, jatorriz, eta etorri nintzen egunea 5 urte nitula gurasokin eta anaiakin eta aizpakin. Honea bizitzea, hasiera baten bizitza ginen Bizkaian, eta gehonea etorri ginen Gipuzkoan, eta hemen txagode. Euskera zemuz eman zitzaizun, Bizkaian naiz Gipuzkoan? Ondo esan ze, nola txikitatik etorri nintzen, eneka nola zailtasunik 5 urtekin etorri nintzen, eta orduan pixkanaka moldatzen jo nintzen. Hoi Bizkaiatik honea etorri nintzenen, okerro pasan hon, ze salto handia izan zen. Ze bertako euskalki eta hemengoa baztakate antza handik, baina bueno. Eta zugoen bereizte dituzu edo? Bai, bereizte ditu. Mix bat iten duzu? Ez, bizkairazten baten bizkairazte ditu eta bestela hemengoa. Mertxe, zelan? Ondo, eta zu? Ondo, ez zaitut harrapatu, baina orduan zer gertatu zen barnetegi hartan. Bueno, duela urte adexente, erabaki nun barnetegira jutea, eta jo nintzen doa eta Gernikara, Berrigoitira, eta nire ondoan zeon bertako batek galdetu zidan. Zelan? Eta nire buruak hasi zain. Zelan, nun egiten deten lana, no trabajo, estoy estudiando. Bueno, barnetegian zezu, Euskaldun berria zara, aspaldiko Euskaldun berria, baina Euskaldun berria, ez da? Zein da zure historioa Euskarakin lotuta? Begira, nire gurasok etorri ziren Extremaduratik, Cáceresetik, duela 55 urte,
bertan jaio ginen anai arrebak, ikasi izan dut beti eskola nazionaletan erderaz. Erderaz eta harremana euskararekin ez neukan ezerrez, zero esaten dana. Jende euskalduna nun ezagutzen. Eta nire lehenengo harremana izan zen, 6. mailan, asignatura bezala, ama atea, irekizazu ba, nor da, bi emakume dira. Izaskun, papa, buruz ikasten genitu, bineta hoiek eta zea hoiek. Nire lehenengo harremana, imaginatu, kriston mani hartu nion euskerari. Zuen arten kuriosia dauket, ze hizkuntza erabiltzen duzu, Guk gure arten jasania ibiltze dugu gehien bat. Eta ingurukoekin euskera. Bai, Eta etxen pentsatzen dut baita ama hizkuntza, ez? baita. Zuen ohiturak eta hangok eta hemengok pentsatzen dut oso ezberdinak izango diela, ez? Bai, azken baten beste kultura bat, beste bizimodu bat, ez? Hemengo ohiturak eta bertakok bestelako die. Institutora pasa, eta han ezagutu nituen lehenengo euskaldunak. Usurbilko jendea etorri zan, orduan horre geunden 2 gela erdaldunak, eta 3. bat euskaldunena. Hainbat asignatura egiten genuen elkarrekin. Ze gertatu zen adino horrekin hasi ginen ateatzen. Festa diela, ondokorrietan, Usurbil, Orio, eta lagun hauekin jun, nire gana zuzendu, edo taldean egon, euskaraz galdetu zeo zer, eta nik kriston lotxa. Uda jagatu zen, eta zer egin? Londresera jun, ingelesa itea, edo barnetik batean sartu. Eta, jende asko juntzan Londresea, eta ni bakarrik barnetegira. Hautza jundazo dute honetorri zenetik, zetenetik, edo etzate itzuli? Bai, bida, justo udara hontan jungea, udara pasatzea, familia bisitatzea, eta oso ondo egia esan. Oain dela asko ez dinala geisten area, eta jabazan garaie. Zer gitzitzat elkarrekin, edo? Bea ni baino pixka lehenao, bea ekaina bukaeran, ez? Okarrez baldin manao. Eta ni ustai hasieran. Eta antopatu dezuena, zer izan da? Oso ezberdina espero zenutena, ez? Gu, ez da lehenengo aldia jungeana gure herrialdea, orduan jautxuta gaude, baina kriston aldaketa aurkitu izan genuen horta zen, argia jarri zituztelaan, eta hain ja elektrizitatea jarri dutelahan, eta hain ja asko zerrexago. Gauetan behintzat argia dakau, sukaldatzeko barrexago. Barnetegitik buelta, kuadrilla gehienak euskalduna zean, imaginatu, baina horrez eren ohiturak, hizkuntza ohiturak aldatzea oso zailak ziren. Orduan, oso buru gorra jarri behar izan nintzen, nenere buruarekin. Suerte izan nun, kuadrillako batek, txalako andereño Iruñan, ume txikikin, ume guztiek erdaldunak, beha euskaraz egiten zuen, eta ohituta zeon, jasotzea erderaz, eta beha beti euskaraz egitea. Nirekin hola egin zuen. Eta horrela hainbat urte. Reforzoarekin, euskaltegire eta junda, eta abar. Eta, buruko mina asko pasan ditun, egia esaten badizut, baina, bailegatu zen, goiz batean esnatu nintzen, eta hor buruko minak pasazitzaizkidan, zergaitik. Esnatzerakoan kontuatu nintzen, ametsak euskaraz egin ditula. Eta ez dezu sinistuko, baina hortik aurrera buruko mina juntzitzaizkidan, zergaitik. Ordu arte itzulpen lanak egin behar nituen hitz egiterakoan. Orduan da, zan lan bat oso konstientea. Egun hortatik aurrera, traketxo baindik, baina itzuli gabe azten nintzen hitz egiten. Eta gerora, euskara bihurtu da zure lantresna. Lantresna, eta gero zuen talderako nolabait helburua ere, bai, pixka bat umei ere maitasun hori transmititzea euskararekiko, eta ez da? Bai. Ni gaur egun konstientea naiz, referente bageala, bai umentzako eta bai gurasoentzat, familiarentzat. Bion arten zein iritsi zen lehenengo ikastegieta? Nik. Zu. Eta gero lagunekileko garaien pentsatzen zutzako baita izango zala olako apoio moduko bat, ez? Beha hemen eukizea. Noski, honi atorri nintzen, ni berez leheno Tolosan bizitzen nintzen, honi atorri nintzen dela gutxitik ikastegieta. Eta atorri nintzen honea, eta beak xantzian, bai, hemen montatu gazte batzuk elkartzen dira ez dakitze, eta ala pixkanaka jendea zautzeko tala, eta bastante ondo esan.
Beraz, zu baita anfitriona modun izan dezu hemen, ez? Bueno, bai, gaina hemen ikasteetan 4 urte pasa ditun, eta nire orain dela urte bat hobi, hemen ikaste eta gazte talde bat dago. Eta orduan, ezken izidaten baiekin parte hartzea, eta orduan, hoi gehiago lagundu ziten hemen integratzea eta herriko gauzak jaiak eta parte hartzea, eta orduan hoi asko lagundu ziten, eta lagun gehiago initun. Orduan, Fati torritakoan esan nion, bida hemen kriston jende jatorra dao eta torri ezautu. Orduan nola esateko, zuk jaso dezuna gero ematen saiatu zea, ez? Inpresio hori zabaltzen saiatu zea. Bai. Bueno, bukatzeko eta ja hitz egin dugun denetik deduzitu daiteke, baina zuri euskarak ze eman dizu? Euskarak ireki dit koloretako leiho bat. Nik nire bizitza erderaz bizi izan naiz beti esan nahi dut urte asko. Eta euskarak eman dit ezagutzea nire herria, ezagutzea nire kultura, bertso saio batera jutea eta ulertzea zer esaten dute oso handia da niretzat. Orduan nire bizimodu bat eman dute euskaraz. Eta, bueno, bizitzea gaur egun, bizitzea, hitz egitea nire etxean, nire umei euskaraz egitea eman dit. Lukeria? Bai. Hoi kamarak ito. Bai. Inek ondo? Bai? Bueno, zuek nun hitz egiten zuen? Peatu gehiago? Hoi da, oso. Bueno, Zuri begiratuko izut? Nei. Nun egiten dezuzuek euskaraz gehiena, zein gurutan edo? Eskolan da etxen. Nik etxen itet euskeraz, gurasokin da eta jonakin ebaita. Etxen da eskolan. Bueno, suertez hemen inguru guztien, bai etxen, bai parken, bai eskolan, bai. Bueno, gehien bat etxean, parkean beti gurasoekin eta eskolan da bilerak da ditugunean, lagunekin, kuadrilan, lanean ere bai, oseak egiesan, astean zehar egunero ibiltzen dut edozein kontekstutan. Eta asteburuetan lagun artean eta isialine bai? Noski baiet, bai. Etxen, kalen eta eskolan. Etxen gehiena. Eta, kalen ez duzu entzuten edo zer indeik hori gehiago bultzatzeko, zer uste duzu indeikela? Euskaraz asko itzen da. Saiatu asko ulertzen, gero eta asko ikasita. Bueno, egia esan herri hau kanpoko jende asko etorria, da orduan gehien bat ikusten duguna da, eai laundu bultzadut, eak euskaraz ikastea da, eak mintzatzea. Nik uste saiatzea jendei euskera zugitzein da erakustea. Hemen asko hitzen duzu euskera edo erdera gehiago hitzen da? Euskera gehiago, bai euskera. Baina batzutan erderaz. Eta hitz egiten ez duten horiei laguntzeko edo euskera gehiago bultzatzeko zer usten duzu indeikeu laguk? Bueno, alderdi batetioke lagundu beraiei eta lotxa eta ridikulo sensazioa eta sentimendu negatibo horiek alde batea uzten animatu. Eta gero baita ere beraiei esan, praktikatuz ikasten dela eta guk errestasuna eman praktikatu ahal izateko egunerokotasunean gehien bat. Euskaraz erakutsi eta baita ez laguntzeko. Hoi da. Pazientzi pixkatu egitan. Bai. Hoi behar da. Euskaraz hitzein da bestek astegenen beste hizkuntzatan esatea euskaraz hitzeikeko. Zuei kostatzen zaizu pauso ematea edo errez hilean duzu euskaraz? Gaztelerazko batekin pixkat kostatzea, baina saiatzea albalin bazu euskaraz hitzeiten. Zuek zuen partetik jarriko zu pixkat? Bai. Saiatuko gea. Bale, eskerrik asko. Bueno, Tarba, lehenengo urtek ikastolan pentsatzet bai izango dela pixkat zailagok bezala, ez? Adaptazio denbora hori beharko da. Bai, gainean ni oso lotxatian nintzen, eta orduan lagun asko ez nintzen saiatzen iten, eta gaina denak euskaraz hitz egiten zidaten, eta nik ulertzen nien, baina enun iten saiakara hori haiekin euskaraz hitz egiteko. Eta apoio hori pentsatzet ikastolan izango dela euskara lotuta eta beste irakasgai lotuta ere bai, ez? Bai. Eta norbait aipatu beharko baldin bazenun? Alba aipatuko nuke. Alba aipatuko zenuke. Bai. Ta hau da Alba, ez? Bai. Kaixo Alba, Arratsaldeon. Bueno, zutzako, Tarba eta pentsatzet beste ikasle batzuk ere izango zenitula, baino zure lana garrantzitsua da bere bizitzan.
Bai, bueno, azkenen gure lana zan, edozein arrazoiengatik laguntza pixkat behartzunantzat, institutoten orduz kanpo laguntza hori eskaintzea. Eta tarten tarba zion bai, eta nik uste, erresa izan zala tarbai laguntza, bik herrikok izan da, eta erresa intzitzaiten tarbai laguntzea bai. Bai, zenbat ikasle egoten dio gutxi gora bera tarba bezalako? Urtez urte aldatzen doa. Ni egon nintzen urten, ez dakitzen bat izango ziren, DBH bat eta biko ikaslek izan ziren, bakoitzetik 4-5 edo olako zerbait. Eta kasu bakoitze baita ezberdina izango da, ez? Hor baita zailtasunek zuk zure lanen izango dituzu? Bai, oso zaile da, 11 ikasle bakoitzak, bere historiala dauke, bere zailtasunek dauzke, batzuk hizkuntzakin bestek materiakin da, eta hoi denan artean laguntzea, batzutan kaos batzen. Eta kaos horren barrunzu nola organizatzen zea, edo ezakitze esan digu, euskera eta beste asignatura batzuk baita eman barra izaten zituzten hortan, laguntzak gero lagun egiteko garaien ere bai bultzado behar izaten zuten ezakizuk nola bizitzen dezun hori? Ni oten nintzen azkenen eskola orduz kanpo, arratsaldetan oten nintzen, eta orduan koordinatzen nintzen altzan neurrin orientatzaileekin, eta orientatzailek laguntzen nindu nire bai ikasle bakoitza izertan edo nola lagundu. Eta gero hortik aurrea momentun altzana. Ikastolatan paper garrantzitsua izango da, ez? Adaptatzeko norbait eukitzea eta ikaslekera, bazakit multzon parte izatea, paper hori irakasleen paper hori garrantzitsua izango da, ez? Bai, nik uste, justu ni egon nintzen urte betez, eta urte hortan bi ikasle zien, bik justu ikastegietan bizizinak eta sahararrak. Eta orduan, behaientzako pentsatzet ordu horiek garrantzitsuk izango ziela, adaptatzeko orduan, laguntza gehiago jasotzeko orduan, eta gaineakok herrikok zien, eta nik uste adaptatzeko laguntza hori ez zutela hainbeste beharko. Eta gero zutzako hemen kalen ikusten dituzunen ja erabat integrauta eta satisfazio moduko bat izango ez, lana ondo indet, ondo dien euskeraz, eta... Bai, nik uste prozesu naturala izan dela, gero ja 16 urtekin hori izan zen, DBH 2 edo olako zerbait. Eta 16 urtekin gainerako herrikoi bezala esantzitzaien aberrazte talen parte izan nahi zuen, eta bai esan zuen, orduan nik uste nahiko prozesu naturala izan dela herrin integratzea, eta gure harremanare bai nahiko normala izan da alde hortatik. Beno, galazi hementxe, Aitziberrekin, zuek horpo-sorpo jarduten duzu, ezta, euskararekin lotutako kontuetan hemen egin. Bai, oentxu bertan hori bio gara egiako euskara batzordeko kide, eta elkarrekin gabitza kasu honetan euskaraldia prestatzen egien. Aitziber, baina nik nahi nuke lehenengo hitz egin pixka bat zuek hemen, duela 2 urte izan zuten beste esperientzia hartaz, egian euskaraz bizi nahi dugulako. Zer izan zen egin zenuten ura? Urte asko generamazkin gauzak antolatzen gainontzeko Euskal Herriko auzo eta herri guztietan bezala, akorrika zala, ezakit zer zala, baina ikusten genuen beste behar bat zegoela, ez? Hemen bazeola jendea euskaraz bizi nahi zuena, eta orduan beste mota batetako ekimen bat antolatu behar genula. Eta horrekin lotuta, pixkat garai horretan ere Lutxu Egia ari zan bere performance horrekin. Bilbon ez da? Hori da, berak Bilbon egin zuen performanzura, eta bera izan zen gure inspirazio iturri edo, ez? Eta zergatik ez dugu gauza hori egiten, hemen auzoan bertan, auzoko jendearekin, baina menetan, hau da, ez irudikatuz edo, baizik eta ea posible dugun 8 astez euskeraz bizi, ez? Txanda sistema batekin, eta hori gero ja eragilekin hasi ginen hizketan, eta hori guztia. Piskat hori izan zen abia puntua. Lutxok egin zuen Bilbon, hile betez okerrez banago, ez da? Beste hizkuntza gaztu izan balitu bezala, bakarrik euskaraz, eta hortik abiatu zineten zuek, zenituzten helburuak, espektatibak, eta gero emaitzak ikusita, espero gabeko gauzak ere sortu ziren, espero zenituzten ondorioak atera zenituzten, edo? Bai, nik pertsonalki hizkuntza ohitura batzuk aldatu nituen, baina hortaz gain, niretzako hemendik atera nuen garrantzitsuena izan zen kontzientzia hartze bat, ez? Konturatu nintzen Donostian uste baina jende gehiago kulertzen didala, uste baina posibleago dela euskeraz egitea, eta hori oso positiboa iruditzen zait, ze gaur egun lehen baina elkarrezketa gehiago ukitzen ditut euskeraz. Gero betiko harreman horietan ohiturak aldatzea zailagoa da, eta horrendik badaukat nik behintzat zer egin, ez? Baina bai iruditzen zaidala hori behintzat kontzientzia hartze hori niretzako oso positiboa izan zen. Zure Aitziber, egun haiek eta gero, aste haiek eta gero, zure jarruteko moduan aldaketaren bat sumatu duzu, zure buruarekiko? Ez dakit jende batekin lehen erderaz egiten zenuenarekin orain euskara saiatzea, edo lehenengo hitzari dagokionez? Bai, nire ingurunea nahiko euskalduna da, lan egiten dut euskera, familia, lagunak eta gehienak danak euskalduna dira, eta euskara ikasten nahi dinekin beti saiatu izan naiz, ez? Gehiago igual nire
jarrera aldatu da ez ezagunekin, ez? Askotan igual erresago jotzen nuen gaztelerara, baina orain ja ekimenean parte hartu ondoren saiakera handiagoa edo saiakera baino nahiko erresateatzen zait lehenengo hitza euskeraz egitea. Eta ikusten bat gainera ulertzen nahuela, nik segitu egiten dut. Zuek egin zenuten aproba, emaitza baikorra izan zen, gero etorri ziren beste hainbat herri, eta baina etorri da Euskal Herri mailako ekimena, eta polita da, zuek abiatutako bide hortatik gauza handiago bat, Euskal Herri mailako bat irtetea? Bai, niretzako pertsonalki, kristona da, ikustea honek zerbaiterako balio izan duela, eta horrelako esperimentu bat zabaltzea oso polita iruditzen zait. Euskaraldian zuk, Belarri Prest, rola aukeratu duzu, zer espero duzu zure burungan, nola aurringo diezu amaik egun hauei? Esperot nire lagunak nahi gehiago euskaraz hitzeitea, eta esperoet aditz berriak ikastea, barneratzea, eta hitz berriak ezagutzea eta barneratzea. Eta usten duzu hemen eragina izango dela, jende animatuko da euskaraldian parte hartzea? Herrin, noski bai, ez gaina herri etxkie da eta dena ezautzen geha eta gaineanik euskaraldia hone etorritakoan, ikastegietara etorritakoan jendea ikusiet prest daola euskaraldia aurre ematea eta euskarakin jarraitzea. Garazi, ari da gerturatzen euskaraldia, hobiz izango zara, pertsonalki izan duzu badituzula zure erronkatxoak, zintzu dira zure erronkak, personalak? Batetik, lehen aitzidarrekin komentatu dugun lehen hitz hori euskeraz egitea, uste dut hori badela aurretik aldatu nuen zerbait, baina oraindik alda dezakedana gehiago, edo gehiago euskeraz egin dezakena. Eta bestetik, nire punto beltza edo beti kuadrilla izan da, betiko lagun arte hori, eta saiatu nahi dut bertan hizkuntza ohiturak aldatzen. Azkenan hortik kanpo egia da, bai familian, bai lanean eta bai beste inguruetan oso inguru euskalduna dudala, baina hori da nire punto kritikoa eta lortzen dugun. Irakurri nizuen gauza oso poli bat, eta euskera ematen du, baina esango nuke ez dela, ezta? Lehenengo hitzarena, beti irribarre batekin, ezta? Eta nik uste garrantzitsua dela. Bai, hori egiako ekimena egin genuenean, behin eta berriz azpimarratze genuen, azkenean, batzutan ematen du erasotet hartuko duela parekoak, ez? Berak ez badu lertzen, bazuko euskerari eustea. Eta nik uste momentu hortan irribarriari eustea positiboa dela, hori, berak ikusi dezan ez dela bere kontra egiten ari zen ez kontrako, ez? Gainera hori, esan duzuna, euskera oparitzen ari zara ere beste persona horri. Oso irribarre batekin bizi ezagula baita euskaraldia, zure hau bizi paper hortatik, dena ondo joan da dira, eta emaitzak politak izan daitezela, oraingoan ere egian izan ziren bezala. Bai, espero dut, eskerrik asko. Sustraietan